eta mutil bat izango naiz. Kaixo, ni Nora naiz eta antzerki honetan ama neskamea astoari jotzen nina izango naiz. Bazen Barbantxo izeneko ume bat eta bere ama egun batean gaixorik jarri zen. Barbantxo, nork eramango dio aitatxori janaria? Ni eramango dio. Baina nola egingo duzu, oso txikia zara? Bai, ni. Eta orduan Barbantxo janaria prestatzen hasi zen. Baina bat-batean kalderora erori zen. Eta nola igeri egiten bazekin hortikan atera zen. Gero aitatxoren gana janari eraman zuen astoaren belarri batean. Eta bat-batean mutil batzuk astoari jotzen hasi ziren. Eta aitatxori janaria eman zion. Eskerrik asko, Barbantxo. Eta gero jo zioten berdin pertsonak atera ziren. Barbantxo, alkatearen gana nahi duzu eta etxarrearen esate bajan ezu. Guazen. Alkatearen txerria jatera joan ziren. Oso dago txerria. Guazen txerria. Baina nola ari bezatela? Barbantxo. Eta belar dago leku batera joan zen. Eta orduan behi batek jan zion. Laguntza! Baina hori Barbantxoren ahotsa da. Barbantxo, behiaren barruan zaude. Eta